Esparragoak edo auskalo zer dagoen, badakigu nafarrak nolakoak diren. Nafarrak nortzuk diren ez da gure kulpa, baina pakete bat gaur dugu aukeratuta. Esparragoak badira nago arduratuta, egongo ote dira ondoen botatuta. Hoy es sobre la vida, hoy es sobre la vida, hoy es sobre la vida, hoy es sobre la vida. Enbotatuta dauden honen estuasuna, baina horrekin igor neu ez dugu nauzuna. Bilbotan nafarra da zelan baitutasuna, batzuk harroak dira beste harrotasuna. Baina urnai egin du abuztu epela, ta konserba bihurtu likieke koktela. Ia esplotatzen duen guk nahi ez bezala, ja badira bi aste hartu genuela. Hoy es sobre la vida, hoy es sobre la vida, hoy es sobre